Faktoria. Hogeita 2 minutu goizeko 9:00 agurtu behar dugu Faktorian Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren bozeramalea, Espainiako Diputatuen Kongresuan. Aizpuru anderea, egunon. Egunon, guzti. Alarma egoerari buruzko eztabaida eta bozketa izango duzue gaur Diputatuen Kongresuan. EH Bilduk finkatu aldu bozketa horretan ze jarrera hartuko duen? Bueno, emendakin batzuk aurkeztu ditugu eta horren arabera pixka bat itxarongo dugu ia ze erantzuna daukagu, bai guke aurkeztutako emendakinei, baita ere beste talde batzuk egindako emendakinei. Beraz, oraindik, bueno, itxaron behar dugu eta gero hartuko dugu, edozein kasutan, bueno, arduraz jokatzea lehen etsi dugu beti alarma egoeretan, eta oraingoan ere ardura gailenduko da beste guztiei. Bueno, pentsatu behar dugu beraz, ezezkorik ez duzuela bozkatuko? Esan dezakegu horrela izan daitekeela momentu honetan, bai. Bueno, alarma egoerak 6 hilabeteko iraupena izango du, hori da Espainiako gobernua daraman proposamena, azkenean 4 hilabetean berrikusteko aukerarekin. Egokia iruditzen zaizue planteamendu hau? Bai, kontu honetan, egun hauetan asko hitz egin da horretaz, badirudi hortan zentratu dela ere, ez dakit, garrantzia duen gauza guztiak, batzuk 2 hilabete, beste batzuk 4 hilabete, beste batzuk 4 aste esaten zuten, osea, baina katramila horretatik nik uste atera behar dela, ze ez du zentzu handiri gainera hortan katramilatzea. Hor benetan garrantzia duen hainbat gauza daude eta ezer gutxi hitz egin da egun hauetan horretaz, eta baliabide personaletaz ari naiz, birusari aurre egiteko baliabide personal gehiago behar dira ospitaletan, hori denok ikusten dugun zerbait da eta inor gutxik hitz egiten du honetaz, baliabide ekonomikoak behar dira eta hartu behar diren neurriak, nahiz eta gogorrak izan, hartu behar balin badira, hartu behar dira, baina horrek ere laguntza bat behar du, bai laguntza emanez sektorei, ahulduta aterako diren sektorei ez. Orduan guzti honetaz ez da ezer hitz egiten, guk gure emendakinak horretara zuzenduta joan dira, eta 2 hilabete, 4 hilabete, kontrol bat egon behar dela zentzuduna da, pentsatzea, 6 hilabete ezin dugu pasa inolako adierazpenik edo behintzate baloraziorik egin gabe, hori zentzu osoa duen zerbait. Hori edozein kasutan hasieratik aipatu zen, 2 astean behin joango zela osasun ministroa agerraldiak egitera eta azalpenak ematera egoeraren garapenari buruz. Bai, eta ongi dago, baino egia da presidenteak ere nolabait kongresuaren aurrean zerbait esatea denbora epe batean, zentzuduna den epe batean, baita ere logikoa dela, ez? Orduan, 2 hilabete badirudi hori onartuko dutela, ze talde asko izan dira horrelako eskaerak egin dituztenak, eta hori badirudi baietza emana dagoela edo horretara pentsatzera eramaten dute azken informazio hauek, ez? Baino esaten dizudan bezala beste neurri hoiek, inor gutxik hitz egiten duen neurri hoietaz, ere hausnarketa bat egin beharko litzateke, eta hausnarketa baino gehiago neurriak hartu, ze azken finean orain ez badi hartzen, gero hartu beharko dira. Aipatzen dituzuen zuzenketa horiek, alegia baliabide personalak osasun zerbitzua egokiago emateko edota laguntza ekonomikoak, erauntako egoerek kalteak sortu dizkieten enpresei edota sektorei laguntzeko, alarma egoeraren legetestuak berak bildu beharko lituzke zuen ustez? Hor sartu beharko lirateke? Seguru aski bai, hobe litzateke, aldez aurretik aurre hartzea, ez? Egoerari aurre hartu behar zaio, nik uste eta realitateari neurri hartu behar zaiola, etengabe, eta oraingoan inoiz baino gehiago aurre hartu behar zaiola, ez? Badakigu zer gertatuko den, esperientzia arrakasta bat badugu, ze gertatu den azken hilabete hauetan, badakigu ze ondorioak izango dituen hartzen diren neurriak, beraz, neurri horiek berriro hartu ditzagun eta hobe litzateke gaurdanik hartzea, ez? Ni pentsatzen dut, orain ez badia hartzen, gerora hartu beharko direla, baina beti ere atzetik joatea birusaren kontra oso gaizki ibiltzea da. Aurrea hartu behar zaio pandemia honei eta aurre hartu behar zaio neurri guztiekin. Izan duzu azken orduotan negoziaziorik gobernuarekin edo gobernuko alderdiekin zuen boto norabidearen inguruan? Hizketan ari gara, etengabe, nik uste talde guztiak ari direla momentu honetan hitz egiten, bata besteekin eta baita ere gobernuarekin ere. Eta gainerako taldeekin ere aritu zarete?
Bai, eta komentatu dugu eta ikusi ditugu, testeatzen da, normalian, zer egin behar dezuten, nola ikusten dezuten, horrelako eta, bueno, batez ere katalanekin eta gallegoekin, nahiko harreman ona dugu eta gutxi edo gehiago, antzeko tasun handiko enmendakinak aurkeztu ditugu, zenbait gauzetan, beste batzutan ez, Alderdi Popularrarekin izan duzu hartu emanik, atzo talde parlamentarioekin erronda bat egin zutelako, gaurko luzapen honen atarian. Ez, Alderdi Popularrarekin ez. Bueno, aurreko astean, pasaden ostiralean Inigo Urkullu lehendakariak alarma egoera aplikatzea eskatu zuenean, EH Bildutik salatu zenuten eskartu behar horrek agerian uzten zituela autogobernuaren mugak. Esan duzu, zuek arduraz jokatuko duzuela eta ulertu behar dugu, alarma egoeraren luzapen hori ez duzuela oztopatuko. Ez alda kontraesankorra autogobernuaren gabeziaren erakusle bezala aipatzea batetik alarma egoera eta bestetik horri bide ematea? Oso kontraesankorra da eta zirkulo arraro batean mugitu gara. Gogoratzen bazerate, orain dela hilabete batzuk, justu izan ziren erkide autonomikoak salatzen zutenak alarma egoera horrek kompetentziak ondatzen zitula, justu hoiek izan dira, komunitate hoiek izan dira, hoien artean Katalunia eta Nafarroa eta Euskal Erkidekoak eskatu dutenak momentu honetan alarma egoera. Horrek zer erakusten digu? Soberania falta izugarria dugula, momentu honetan ere osasun maila babesteko, herritarren osasun maila babesteko, eta horretara behartuta izatea hain justu ere kritika gehienak egiten zituztenak esanguratsua da, horrek erakusten du ze soberania maila urria daukagun, hori da. Baina zuek ere, alarma egoera horri bide eman diezaiok zuek, gaur azkenean abstenitzen bazarete edo alde bozkatzen baduzue? Bai, noski, baina, zirkulo horretan sartuta gaude, guke uste duguna da honek adierazten duela eta ez dela azkeneko kasua izango hau gertatzen dela, eta guk gure baliabideak behar ditugula eta gure soberania azken finean erabakiak hartzeko gaitasuna da, hori da behar duguna, eta momentu honetan erabaki horiek ezin di hartu. Zer gertatzen da, pandemia egoera honen aurrean neurriak hartu behar direla, eta gailentzen dela eta gailendu behar dela, osasun publikoa, jendearen osasuna, beste guztien aurrean hori da gertatzen ari dana. Eta beste kontu batzuk ere badaude, ze honetan Trebiñuren gaia ere hortxe agerian geratzen da, beste egoera injusto hori, Trebiñu hor dago, inguratuta eta zirkulo itxi batean sartuta lehen konpondu zen, Euskal Alderdi Jeltzaleak aurkeztu du enmendakin bat Trebiñuren egoera konpontzeko honetan ere, eta erkide autonomoan Araban sartzeko, momentu honetan osasun mailako neurriak eta guztiek aplikatzeko, eta guk ere horren alde bozkatuko dugu. Hori babestu egingo duzu. Frantziako estatuan atzo gauean iragarri zuen Emmanuel Macronek gauerdi hontatik aurrera berriz ere itxialdia ezarriko dela, Ipar Euskal Herrian horrek zuzenean eragingo du, datorren gauerditik aurrera, ikusita Espainiar estatuan pandemiaren bilakaera zein den, iruditzen zaizu estenatoki hori ez dela uniotan baztertu beharrekoa, gertatu daitekela olako egoera batera joan beharra? Nik uste dut momentu honetan ez dala ezer baztertu behar, hau da, behar diren neurri guztiak hartu egin behar direla, naiz eta oso gogorrak izan, naiz eta oso inkomodoak, deserosoak izan, lehen esaten nuen errealitateari neurri hartu behar zaio eta horren arabera hartu behar dira erabakiak, eta politikoek egin behar dutena hori da, politikoek egin behar duguna edo babestu behar duguna hori da, soluzioa bidean jarri, eta soluzio horik hemen ez dago, ez balin badago guztion aldetik sufrimentu maila bat, egia da oso deserosoa da egoera guzti hau, eta agian deserosoago izango da, baino beharrezkoa balin bada egin behar da. Noski baietz, erakunde publikoei eta politikariei dagokiena da ere, neurri hoiek gardentasun osoz azaltzea, eta hori faltan botatzen den zerbait da, kontraesanetan ez erortzea, eta horrelako mezuak ondo helaraztea herritarrei, ze bestela gertatzen ari dana da gertatzen ari dana denbora honetan, ez? Gauzak katramilatu egiten direla,
deskonfiantza bat sortzen dela eta jendearengan psikologikoki ere oso era txarrean jartzen dela jendea eta erakundek esaten dutena jarraitzeko horrelako mesfidantza izugarria saltzen dute. Beraz, bi ardatz horretan jarriko nuke, neurriak bai, eta beharrezkoak direnak, naiz eta gogorrak izan, ze beharrezkoak balin badira, egin behar dira, gardentasuna eta mezu zuzenak eta garbiak erakunden aldetik eta babes ekonomikoa behar dutenentzat, sektore ahulduenentzat eta ekonomikoki ere lagundu eta noski osasun mailan ere baliabide jartzea. Horiek dira azken finean eta hori egiten balin bada horrela, nik uste dute aterako garela honetatik eta ez dakit, etorkizunean ez dugula pentsatu beharreko ere izan hirugarren pandemia baten edo olatu baten aurrean egon ginatekela, ze bestela gertatu ingo da eta beti okerragora izango da. Atzo iritsi zen diputatuen kongresura, datorren urteko Espainiako gobernuaren aurrekontu leger proiektua, finkatu duzue gobernuarekin negoziaziorako egutegirik? Bueno, negoziazio egutegia pixka bat ja finkatuta dago, ze oso epe mozak dira, egia da, eta horren baitan moldatu beharko dugu dana, baina bai, hasiera atzo bertan ere izan genuen bilera bat, datorren astelenean besteren bat izango deu, eta hasidean, martxan ja jarri gara orain. Proiektuaren ze irakurketa egiten duzue lehenengo? Atzo arratsaldean iritsi zen, eta dokumentazio oso mardula da, oso ondia da, eta oraindik nik egia esango dizut, ez du denborarik izan dokumentuan txostenean sartzeko, ze zabal-zabala da, liburukote ederra da daukagun aurrean. Beraz. Baina ikusi dituzuen lehenengo zifrekin, eta batez ere izan dituzuen hartu eman horrien ondorion. Bai, badirudi arlo sozialetik, ados egon ginatekela hainbat ataletan, eta badirudi oro har esate dizut, ongi dagoela planteatuta, eta neurri sozialak eta neurri ekonomikoak planteatzen direnak babesteko izango diala, jendartea babesteko ez. Orduan, bueno, alde horretatik orokorrean ongi. Gero, letra txikira eta beste eskakizunetara jetxiko gera, ez? Diru sarreren atalean esate baterako zerga igoera batzuk aurre ikusten dira, batzuk ez dute aplikazio zuzenik Hego Euskal Herrian, hemen zergak bertan finkatzen direlako, baina gero agian bultza ditzakete hemengo erakundeak horiek aplikatzera esate baterako, errenta altuenei edota enpresa handienei jarri nahi zaizkien zergak. Zer iruditzen zaizkizu? Gero hemen aplikatzearen aldeko zinatekete? Noski baietz, momentu honetan eta beti, baina batez ere momentu honetan krisia larria dagoen momentu honetan gehien dutenek, gehien ordaindu behar dute, hori zentzunena da eta Europarekin ere parekatzeko egin beharreko zerbait da. Bez zergaren igoerari dagokionez, aurre ikusi diren kasuetan, zer iritzi daukazue? Oraindikan ezin dizut hain orokorrean esan, ez dakit zein diren zehatz-mehatzea taldetan aplikatu diren, ez dakit guk adibidez atzo kongresuan bertan eskatu genuen maskarilei buruz, musukoei buruz zerga jaistea, eta baita ere behartsuenei doainik ematea, hau da horrelako neurriak ere plantatu genitun, ez dut uste hemen aurrekontu honetan, liburu mardul honetan aurrean daukatenik, baina, bueno, esate dizut, alokairuena ongi dago, alokairuena badakigu akordio batetara iritsi dela eta alokairuen jetxiera hori guk ere bultzatu dugu, eta beraz horretan ere ados gaude. Hori edozein kasutan izango da, 4 hilabete barru kongresura eramango lege baten dako konpromisoa da, partida zehatz bat baino gehiago. Bai, baina bueno, aurrekontuetan ere badakizuten eta hitz egiten dela, ez dela bakarrikan liburu horretan agertzen dana baizik eta beste konpromiso politiko batzuk ere sartzen dira tartean. Eta ze iritzi daukazue dieselaren zergari buruz? Hori izan da azkenengo orduotan, zer esan eman duena, EAJak bere asaldura adierazi duelako, dieselari zerga hori jartzen zaiolako, autogintza sektorean izan dezaken eraginagatik. Atzo, nahasmena izan zen honi inguruan, Ciudadanosek esan zuen gobernuarekin lortu zuela hori atzera botatzeko akordioa, gobernuak ukatu egin zuen, baina aldi berean EAJarekin hitz egingo duela eta tramitazioan bideratuko dela hori. Zuek dieselaren zerga hori nola ikusten duzue? Deskarbonizazioaren bidean, eman beharreko pauso garbi badela hori. Eta, noski, automozioaren sektorean eragina izango duela, bai, baino kontua ez da
kaltea izango duelako gauzak bere horretan ustea. Kontua da sektore horrek zen norabide hartu behar duen eta horretara bultzatu behar da. Aldaketak behar da sektore horretan, Europan beste herrialdetan egin den bezalaxe eta deskarbonizazioaren alde egin behar barin badeu eta behartuta gaude egitera, hori beharrezkoa den zerbait da, pausoak bide horretan eman behar dira. Pauso horiek eragina dutela sektore batzutan, betikoa, neurriak hartu beharko dira, eta automozioaren sektorea salbatzeko eta etekinak eman dezaten eta bere horretan eta ekonomia sustatzeko ere egin behar dena da eraldaketa bat bide honean. Orduan, diesela mantentzea ez du logikarik hemendik etorkizunari begira ere, beraz hartu ditzagun orain neurriak eta alde horretatik dieselaren zerga logikoa da planteamendu ekologiko horretan, beharrezko den deskarbonizazioaren planteamenduan hor erabat sartzen den zerbait da. Abiadura handiko trenarentzako ere, diru kontu horietan 300 milioi euroko partida aurre ikusita dago, edozein kasutan Espainiako gobernutik atzeratu egin dute, lan hori abiadura handiko trena amaituta egoteko epe muga, 2026raino atzeratuko omen da martxan jartzeko unea, ze iritzi daukazu? EPEak atzeratzen balin badira, proiektu baten EPEak atzeratzen balin badira, eta ez badira martxan jarriko, diru hori agian beste nunbait destinatuta hobeto litzatekela, ez? Hain beharrezkoa den momentu honetan diru partidak, ez dela logikak ere ez dula bide horretatik gauza honik ematen. Ela sindikatuak eskatu dizue, ez bide emateko, ez laguntzeko aurrekontu hauek onartzen austeritatea dutelako oinarri, esate baterako iragartzen diren soldata igoerak eta pentsio igoerak ez direla nahikoa, zer diozu? Toledoko paktu itunarekin bueltak aritu gara, hor abstenitu egin gara, ze ez dugu babestu gai horretan, pentsioak hor tartean dira, guke pensionisten eskaerekin bat egin dugu, eta defendatuko ditugu hemendik aurrea ere, oraindik tramitazio luzea dago pentsioen inguruan, eta Toledoko itun honetan abstentziora jo genuen ze hainbat gauza bazeuden positiboak edo baikorrak bezala baloratu ditzazkegunak, besteak beste pentsioak IPC-arekin eguneratze hori zen eskaera bat, hori lortu da, beste hainbat gauza zintzilik daude orain eta ez dituzte onartu, baino gu jarraituko dugu horretan, ez? Bide horretan, hau da, defentsa horietan guk tinko mantenduko dugu gure postura, gure jarrera orain eta gero, ez? Baina, ela sindikatuak egin dizuen eskari zuzen horri erantzunez, zuek negoziazioan sartuko zarete eta ikusten baduzu aukera, onartzen lagunduko duzuela. Ze guk onartuko duguna da langileen alde egiten duten aurrera pauso guztiak eta horren alde joko dugu, hori da, egingo duguna. Negoziazio honetarako zuek 3 ardatz jarri zenituzten mai gainean, neurri sozialak eta era honetako lan munduko laguntzakoak, lurralde ikuspegia eta espetxe politikan aldaketak ere bai. Azken puntu honetan, aste honetan jakin dugu, beste 8 presoren gerturatzeak iragarri dituela Espainiako gobernuak, norabide honean hartutako urratsa dira? Nik esango nuke, ez norabidea behintzat ona dela, ez ikusiko dugu, ze hor planteamentua logikoa da, ez da gurea, ez da gure planteamentu bat, Euskal Gizarteak egiten duen planteamentua da, Gasteizko Legebiltzarrak egindakoa eskaera bada, Nafarrokoak ere, gizarte eragile guztiek edo askok eta alderdiek ere eskatzen duten zerbait da, eta juzkoa da, beharrezkoa da eta eskubideen kontu bada. Beraz, eskubideak defendatu eta errespetatu behar dira eta hori da eskatzen dena eta legea errespetatzea ez da besterik eskatzen. Beraz, ea pauso hoiek norabide horretatik jarraitzen duten eta gertuago ematen diren. Azken ordu hauetan atxiloketak izan dira Katalunian, 21 lagun atxilotu dituzte momentuz, operazio irekita dagoelako, Carles Puigdemontek Belgikan duen sareari eusteko diru publikoa erabili dutelakoan, eta enpresa munduko jende ezaguna dago tartean baita ere atxilotu horien artean. Batetik nola ikusten duzu operazio hori eta bestetik nola uste duzu eragin diezaiokela honek hauteskunde aurreko giroan eta aurrekontuak negoziatu behar diren unean negoziazio horri?
Euskal Herrian aspalditik ezagutzen ditugu argazki hauek, ez? Katalunian eman zen atzoko argazki honek Euskal Herrian aspaldi azkeneko urteotan egindako operazioak ekarri dizkigu gogora, ez? Egoera baldintzatzeko asmoarekin egindako operazioak dira. Hor, estatuak eta estatu sakonaz askotan hitz egiten da, askotan hitz egin ohi da hemen baita ere kongresuan ere, eta hor kokatuko nukenik. Baldintzatu bai hauteskundeak, baldintzatu aurrekontuak, baldintzatu elkarrizketa bidezko edozein aztarna dagoenean, hori baldintzatzea dute helburu, eta hortikan nik uste asko dakigula hemen, ez? Eta katalanek atzo esaten ziguten, ez? Hau zuei ere gertatu zaizue. Bai, horrela da, ezagutzen dugu. Errezerekin daukazue zuek batez ere harremana kongresuan, aurrekontuen negoziazioari begira nola ikusten dituzu ere eurak? Bueno, pixka bat... Bestela galdetuko dizut, investidurako blokea Sánchezen atzean ikusten duzue aurrekontu hauek babesten RC baitan dela? Nik uste investidura babestu edo ahalbidetu zuen bloke horrek momentu honetan gauzak oso garbi ditula eta elkarren artean asko hitz egiten dugu, ez errezerekin bakarrik, errezerekin harreman estuagoa dugu, baina bai benegarekin, baita Junts-Pelkatekin ere, egunero, hemen gaudenian, egunero daukagu harremana eta gauzak partekatzen ditugu nik usteet, aman komunean gauzak egin daitezkela eta errezerekin batez ere gauzak aman komunean egiteko prestutasuna eta borondate osoa dugula. Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren bozeramalea Espainiako diputatuen kongresuan. Eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratian izateagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Aio.